guztiarentzat, el micro está abierto para todos los que desean opinar algo respecto a la aprobación de la ley Mordaza. Lehenik eta behin gure aldetik esan behar duguna da, Madrili guk ez diogula eskatu horrelako legerik, ez bozal legea eta ez da kodigo penal berria ere. Kodigo penal berria eta bozal legea ez dira aldarrikapen sozialaren emaitza. Inork ez ditu nahi, inork ez ditu eskatu eta hala ere lege reakzionari horiek inposatu dizkigute. Guk argi eta garbi esan behar dugu, ez degula onartuko eta ez dituztela eguraz ere gure iniziatibak murriztuko lege horren baitan. Zergatik datoz orain legeak. Lege hau, bai mozal legea eta bai kodigo penal berria, barne ministroak berak izan du zergatik datozen. Estatu Espainiolaren krisialdi ekonomikoa, instituzionala, monarkikoa eta baita lurralde mailakoa ere izugarrizko egoera larrian sortu du Estatu Espainiola. Eta horren aurrean, Troikaren erreformak aplikatzen hasten denean, Estatu Espainiol osoan, Euskal Herrian eta Katalunian ere sua piztutzen da erreforma guzti horien aurrean. Eta estatuak ikindu egiten da eta horregatik dago hain zuzen ere. Gozal legearen atzerako egin aurrean, gure salaketari Europar Kontseiluak berak esatu dena gehitzen diogu. Europar Kontseiluak berak alarma gorriak piztu ditu. Beteren eskutik datorren eskubide zibil eta politikoen eremuan ez du arrizko atzerakada emango delako. Kritika politikoa eta disidentzia soziala dira gozar legearen bidez oztopatu egitenak. Batera ekonomikoak, estatuak eta pepek sortzitu nahi duena da gizarte mugimendu osoa. Herri honetan artikulatzen ari da alternatiba berriaren aurkako dinamika da. Horretarako adok lege bat egitute. Neurrian egitako lege bat. 45 modelo edo tipo delito zehaztu dituzte. Lehenez kolaboratzea, herri arresiak egitea, dena oso egor zigortuko dute datozen hilabeteetan. Baina guk argi dugu gure ustez alper alperrik dabiltzala. Guk ez dugu atzera egingo eta lege hauek berri ere hankaz gora bota arte eutsiko diogula ziurtatzen dugu. Besterik ez, mila esker.